Nik dudan sexu harreman bakarra gaznarekin delako arras konplexatua haiz. Ez badia amini bat. Akelarretan, irudiz erabe, egian egoten haiz. Jinkas edaten, mozkortu arte. Relax. Beno, larun batean irekin heldu naizela berresteko zunan. Txao. Mairo zen oharrak aitzitu ninduen, eta bai, konplexa nintzen. Beste jendeek bezala konplexatua. Ez gehiago, ez gutxiago. Argatik, nonbait egia utxaren aditzea ez zitzaidan eder. Bakoitzak erekitzen zuen bere aterpe bizigarria. Onargarri zitzaizkion gezurrak teila gisa erabiliz. Norbaitek aski zion etxeari ostiko bat ematea, halako segurtasun esaren zail ez ezagunean bera lerratzen hasteko. Gazna puzka sakaron txira aurtik inuen azerrez. Behin betiko zilbor estelatza suerta zitekeen kinu bortitza marrastuz. Gauez ibiltzea lake zitzaidan. Karrinka ilunetan maitan ezakeen gizonaren edo emaztearen usainetik eta isilik segitzea. Egunerokotasunak asmatzea, amodiotan ere ene aragizko existentzia ukatuaren gatik espazioez mineralentan larrua jotzea. Zer nahi ikasi aitzakia zaldiz, aztalkatzen genituen sexuaren hipermerkatu argituetan, bitrinetan, zerrent bea geratzen nintzen. Ekintzaren aldaera eta tresna guztiak entxeatu ondoren, ordainlekura heltzean nork baino nork orgasmo intziri erraldoiena eta entzungarriena botaz lehiatzen ziren. Atsegina erreusitzearen seinale zen. Mairo sorduan, azala daldaraka, urmalgoak, ate oroitarik izurtzen zitzaizkiola, ostatura hurbiltzen zen eta musu bat pausatzen zidan, jinkasaren hormak karroindatu nere espainetan.